munduan 7.000 milioi pertsonak baino gehiago bizi gara. Adituek diotenez, 7.000 hizkuntza daude munduan, eta euskara horietako bat da. 7.000 hizkuntza asko dira, bakoitzak bere berezitasunak ditu. Batzuk hizkuntza handiak dira, etorkizunean beldur ez direnak. Beste batzuk txikiak biziraupena arriskuan dituzte. Hizkuntza horietako batzuen lekukoak Ikastolan dauzkagu. Je suis Gordon, Monsieur Ghana, mais je suis de capitale, so me kame kasa na me fili se me ma me ne fana wa inti we ne kasa inti hala me fili Ghana ye ka kasa fufuro inti we ne kasa inti me da say thank you. Bienvenue, mon Nepal boyo, middle language one person. Maestro profesor Erasmus, Haseayu en Paraguay. Jesús Gustavo Me llamo Celeste, soy de Perú y amo el castellano. Horixe da tribuaren berbak materiala erabiliz DBH-en aztertu duguna. Zein da euskararen tamaina? Alegia, 7.000 hizkuntza horiek oinarri hartuta, non kokatuko genuke euskara hizkun kopuruaren arabera? Euskara 9tik gora dago. Etnogune erakundearen arabera 400 dira munduan milioi bat hizkun baino gehiago dituzten hizkuntzak. Eta euskara milioiaren inguruan dabilenez, 0tik 10erako eskalan 9tik gorakoa da. Hauze ikasi dugu gaurkoan. Guk uste genuaren aurka, euskara munduan hiztun gehien dituen hizkuntzen 10%ean dago. Baina honela jarraitzeko ezinbestekoa dugu egunero erabiltzea. Beraz, pentsatu sentitu eta egin euskara.